Bueno, funtzio hau deribatzen hasi baino lehenago komenigarria da simplifikatzea. Eta horretarako, biderkatzaile komunak aterako ditugu. Orduan, kasu honetan, biderkatzaile komunak izango lirateke, eberrekiz, zenbakitzailean, zein izendatzailean. Orduan, adibidez zenbakitzailean geratuko litzeguke, eberrekiz bider bat ken eber minus biekiz. Bueno, ez badozue ikusten hau eta hau gauza bera dela, ingo dugu gauza bat. Ingo dut biderketa hau hemen alboan. Begira. Ikusiko duzue. Biderketa hau egiten badugu, lehenengo eta behin egin behar duguna da eberrekiz bider bat, ezta? Orduan, eberrekiz bider bat izango litzateke eberrekiz. Ken, orain egin behar dugu eberrekiz bider eber minus biekiz, bai? Orduan, izango litzateke hemen eberrekiz bider eber minus biekiz. Bueno, orduan, honen emaitza da eberrekiz, ken, eta orain, bi hauen arteko biderketan konturatzen gara berrekizunak berdinak direla. Eta hau gertatzen denean, berretzaileak gehitu egiten dira. Orduan, x gehi minus biekiz izango litzateke minus x. Orduan, konturatzen zarete zelan, biderketa hau egiterakoan lortu dugun emaitza, dala hasieran geneukan zenbakitzailea. Orduan, argita garbi hau eta hau gauza bera da. Eta gauza bera gertatzen da izendatzailean. Bai? Bueno, orduan, zatiki ez, biderkatzaile komuna aterata daukagunean, orain bai egin dezakeguna da simplifikatu. Eta orduan, funtzioa geratuko zaigu, beste modu honetan, bat ken eber minus biekiz, zati, bat gehi eber minus biekiz. Orduan, orain bai, hau deribatuko dugu. Eta hau deribatzeko zatiketaren formula aplikatuko dugu. Orduan, izendatzailean geratuko zaigu, bat gehi eber minus biekiz berbi. Eta zenbakitzailean izango dugu goikoaren deribatua. Honen deribatua izango litzateke 0 ken eber minus biekiz, orduan, minus eber minus biekiz, bider minus biekizen deribatua dela minus bi. Bider bekoa dagoen bezala, bekoaren deribatu esateran joan eta ez, bekoa dagoen bezala, ken goikoa dagoen bezala, bat ken eber minus biekiz, bider, orain bai, bekoaren deribatua, dala, eber minus biekiz, bider minus bi. Bueno, orduan, orain, egingo dugun izango dagoen alde batetik, begira, minus, bider minus, plus. Orduan, plus jarriko dutzat, eta listo. Eta hemen ere bai, minus, bider minus, plus. Orduan, plus bihurtuko ditut biak, eta listo. Zer gehiago egingo dugu hurrengo pausoan, begira, biderkatzaile komunak ditugu. Eber minus biekiz, bi batu gaietan agertzen da. Eta bi ere biderkatzaile komuna da. Orduan, biderkatzaile komunak aterako ditugu. Eta jarriko ditugu hasieran. Bi bider, eber minus biekiz, bider, parentesi handi bat irekitzen dugu, eta begira, geratuko litzaiguke. Lehenengo elementuan, bat gehi eber minus biekiz. Eta bigarren partean geratuko litzaiguke bat ken eber minus biekiz. Hori dana zati bat gehi eber minus biekiz eta berbi. Bueno, ordu. Hemen konturatzen zarete honek biak, desagertzen direla, bai, eta orduan jarraitzen dugu garatzen, eta izango genduan. Bi bider eber minus biekiz, bider bi, zati bat gehi eber minus biekiz, berbi. Bai, orduan, begira. Bi bider bi, lau. Vale? Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik saiatuko gara berretzaile guztiak positiboan jartzen. Orduan, izango genduan, lau bider, bat, zati, edo zuzenean hobeto esan da. Jarriko dugu ja zuzenean. Lau, zati, eber, biekiz. Zati, bat gehi, bat, zati, eber, biekiz, eta dana berbi. Bai? Orduan, orain egingo duguna izango da, hemen behan dagoena, emekate egingo diogu. Lau, zati, eber, biekiz, zati, eber, biekiz gehi bat, berbi. Orduan orain, hau pasatuko dugu bera, biderkatzen, bai? Lau, zati, eber, biekiz, bider. Eber, biekiz, berbi. Eta goian,
e ber bi x gehi bat ber bi. Orduan, hau eta hau badoa kanpora. Eta zatitzen dagoen elementu hau pasatu daiteke honagora biderkatzen. Orduan, geratuko litzaiguke 4 bider e ber bi x zati e ber bi x gehi bat ber bi.